ostirala da eta honekin estreinaldiak izango ditugu gaur astebururako. Horregatik, Arantza Ibarra etorri da guzti honen berri emateko. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo, gainera eguraldi honekin, ezta? Bai. Jende guztia denbora guztien esaten. Negu luzea, eta orain ja jende guztia zira pixka bat kexatzen. Ai, zelako beroa, ez? Beti gaude berdin, ezta? Bai, ere aldatu daiteke oraindik. Bai, hori begia da. Ez? Badazpadan, ez? Bai, ekainar arte. Baina, egia da, astebukaera honetan daukagula hanbeste estreinaldi. Hanbeste, baina estreinaldiak kaitik hitz egiten hasi baino lehenago, orain dago jaialdia Malagan, zinemaldia dago Malagan, oso ona dana, Espainian, eta bukatzen da igande honetan, eta zizen 13an. Orduan, Malagatik pasatu diren estreinaldi batzuk, eta batez ere inaugurazio egondana eta daukagu astebukaera honetan, ikusteko aukera. Euki dute saria eman diote Guillermo del Torori, badakizu irabazi zuela Oskarra zuzendari bezala, eta bai filma, Cannes bai, Venezin bai irabazi zuen zuzendari bezala. Orduan eman diote saria, Sur Malaga eman diote saria. Gero, Baionari bai, Juan Antonio Baionari bai eman diote retrospektiba saria. Dago orain egiten Jurassic World bigarren zatia. Bai. Spielbergekin ekoiztuta. Zaka, imagina, nore arte heldudan hori mutila, ez da? Bai. Azkenean ere, orain dela gutxi egin zen ezaguna ere Lo Imposible eta egin ditu proiektu pila bat nahiko handiak. Nahiko handiak, hori da. Bueno, nahiko oso handiak esango nuke, ez da? Ez que Lo Imposible eta... Bueno, bat ez be Jurassic World, ez? Bai. Ezakit, iristen zait, hau mutila, gizona, nahi dute zan, heldudan mailara, eta oso... Gainera, existitzen den pelikula bat azkenean badaudela ja aurreikuspen batzuk, ez? Ze nolako erronka. Hori da. Nik ez dakit, baina Spielbergekin ekoiztea Jurassic World, nik uste dut jende askori ametsa izango dela, ez? Zuzendari askorek Spielberg daukat, ez? Bai. Oso, ez? Erreferente bat. Erreferente bat bezala, orduan, pozik egotekoa da. Retrospektiba sari eman diote Juan Antonio Baionari. Gero, Barbara Leni aktoreari Belleza Comprometida saria eman diote. Eta gero, Malagako zinemako sariak, bertakoei eman diote Belen Cuesta gaur egun denean dago, ez? Ez bakarrik Ocho apellidos katalanes, La Llamada, bueno, nik uste dut hau aktorea komedia asko egiten duenetik eta jenderi ondo josten zaio, eta gero Pepo Nieto bai. Biak saria auki dute Malagakoak direlako, ez? Orduan, Malagako jaialdi honetan, sariak igandean emango dute, ez dakigu zeinek irabaziko duen eta zeinek ez, baina lehenengoko inaugurazioa, lehenengoko egunean, hasi zen estreinaldi daukagun estreinaldi batekin. Eta da, Las leyes de la termodinámica. Jaialdi hasi zen, Las leyes de la termodinamikarekin. Orduan, bai. Ikusiko dugu lehendabiziko trailerra? Hori, guazen ikustera. Las leyes de la naturaleza son ineludibles. No existe nada ni nadie que pueda escapar de ellas. Pensemos, por ejemplo, en una de las más importantes, la ley de la gravedad o atracción de los cuerpos. Según esta ley, todos los cuerpos se atraen entre sí con una fuerza que es mayor cuanto mayores sean sus masas y menor la distancia que los separa. Gravedad. No se necesita nada más para ponernos en movimiento. Desviarnos de nuestro camino o desintegrarnos. Bienvenidos al mundo de las leyes de la termodinámica. Las leyes de la termodinámica, Mateo Gil zuzendariak zuzendu du, eta da Amenabarren gidoilaria. Amenabarren gidoilaria, Amenabarra izenean Mateo Gilekin gidoiak egiten zuen, eta orduan hau gero hasi zen
bai pelikulak egiten. Eta hau da berena, Las leyes de la termodinamika. Da, hemen daude, Vito Sanz, Berta Vázquez, dala Las palmeras en la nieve, koa, Txino Darin, Ricardo Darinen semea, eta Biki Luengo, eta orduan da, gai oso kuriosoa, ze nazatzen du dokumental zientzilaria komedia romantikoarekin nazatzen du, ez? Eta da, zelan, irakasle bat fizikakoa tesis bat dago egiten, eta berarentzat esaten du harremanak, bikoteanak, bukatzen badira, ere ondo joaten badira, ere dana fizika dela, ez? Termodinamikaren 3 legeak direla, ez? Eta orduan berbera joaten da, esplikatzen azaltzen ofarekin, dokumental honek astrofizikoak bezala, telebistakoak bezala, baina bitartean, historioa ikusten joaten da, zelan irakasle bat, modelo batekin maite mintzen den, eta zelan bukatzen den txarto, baina fizikagatik, ez? Eta gero beste bikote bat, eta bueno, dauka pixka bat puntu emakumeak epintzen du etiketa, esango dugu betiko etiketakin, ez? Hor sentzuan, nik uste dut ez dela oso modernoa, baina bai kontatzeko modua da bitxi eta ezberdina, ez? Bai, erakargarria ematen du, bai. Bai, esaten dizudan bezala, eukidu kritikak pixka bat ezberdinak. Alde batetik, originala bezala, ez dela komedia romantikoa, baizik eta gehiago drama romantikoa, dokumental zientzilariarekin naztatuta, baina gero esaten dute bai klitxe asko daukala, ez? Bai. Oso zaila izaten da modernoarenak egitea eta originalak egitea, ez jauztea, ez? Topiko batzutan, ez da? Bueno, ikusi beharko dugu, ez? Bai, bueno, behintzat originala, Bai. Bai da, originala bada. Gero da daukagu Sergio eta Sergei adibidez. Bueno, hasi baino lehen, ikusiko dugu trailerra ere lehenengo eta gero bazalduko duzu. Cuba y la revolución cubana seguirían luchando y seguirían resistiendo. El cheque tampoco salió este mes. Sí, no hay papel ni para las revistas de la facultad. La clase es lo único que me queda. Vendrán tiempos mejores. Marianita, mi amor, mira, que de todo eso que tú estás viendo ahí no puedes decir nada. Es como Radio Martín. Sergio, ¿estás ahí? Sé que estáis pasando por un momento difícil. Lo único que hay es hielo. Saldremos de esta, no te preocupes. ¿Quién habla ahí? ¡Papi! Un 5000 desde la estación orbital. Ja, ¿me habla desde la estación orbital, mire? ¿Usted habla ruso? ¡Ingeniero! No, filosofía, marxismo. ¿Contactaste con la Mir? Nadie había estado tanto tiempo en el espacio. No hay presupuesto ni para pagar al personal. Preparar tu relevo no será fácil. Nada fácil. ¿Y si te quedas sin energía? Sería el fin. Peter, Sergei está en apuro y creo que podemos ayudarlo. ¿Tú tienes buenos contactos? ¿En la NASA, por ejemplo? Depende, Sí, como cualquiera. ¿La NASA? Rescatando al último cosmonauta soviético abandonado en el espacio. Está bajo investigación. Tú estás en algo con los americanos y los rusos. No te desanimes, Sergei. Gracias, compañero. Sergio eta Sergei hau, Malagako zinemaldian bebai egonda, eta daukagu bebai aste bukaera honetan estrenatzen da, gaur estrenatzen da, eta da Kuba, Espainia eta Estatu Batuen arteko produkzio bat, ez? Orduan, da, irakasle marxista, leninista filosofo bat, ez? Eta berari asko gustatzen zaio honek radiofrekuentziak eta irratiakin eta komunikatzen jendearekin eta bere afizioa da, ez? Eta orduan, bere alaba txikiak kontatzen du, ez? Historioa, berana, aitarena, ez? Zelan kontaktuan epin izen kosmonauta sovietiko batekin,
eta kazetari estatu batuko batekin, ez? Orduan laguntasunagatik hitz egiten du, naiz eta 3 leku ezberdinetan egon, zelan ez, laguntasuna garatzen dan, eta 1991an gaude. Orduan, justo URSS desagertzen hasi zenean, ez? Eta, klaro, kosmonauta Mirren dago hor galduta, izango dugu, eta kontaktatzen du berarekin, ez? Eta bera kubanoa, baltzarana da, eta bere alaba kontatzen duen historioa, berak marxista-leninista hori irakaslea izatea, klaro, ez dauka etorkizunik, eta zebe zor puntuan, ez? Gerra hotzearen ondoren, ja, esaten diote, zertarako, ez? Ja ez dugu behar zure, ez? Ikasketak, eta orduan, bere ama eta bere alaba, klaro, zaindu behar du, eta, bueno, ez dago, esango dugu momento honean, drama bat da, esango dugu, nahiz eta pixka komedia puntu auki, eta zelan lagundu aldion, hortik, espaziotik, ez? Laguntzeko, eta, bueno, horri buruz da, ez? Bitxia, ez? Bai, eta gainera Kuba izan da... Hori, Kubako krisialdia, bai, porque justo hor garaian, claro, URSSeko pasatu zenean, krisialdia Kubakoa eta hori dana, ez? Pizka bat kontatzen dute, euran hiruren laguntasuna jarraitzen. Polita izan daiteke. Bai, hau egon da Malagan eta daukagu bai aukera ikusteko. Atzo adibidez, estreinatu zen dokumentala Alejandro Sanzena, Lo que fui es lo que soy, eta bera ezen Juan. Baina, bueno, zuzendaria Juan ziren. Baina hori bai jendeak badauka aukera ikusteko, nahi badu. Hain pelikula asko daukagun, bueno, ez? Bai, aukeratu behar da. Eta, bueno, Malagakoa ia zerretatzen den, sariak eta, igandean jakingo dugu, abezenik irabazi duen, eta horre gauzak. Eta jarraitzen zelako filmak daukagun eta hori dana, bebai ez bakarrik Malagako zinea. Daukagu Menditur, Menditur bebai jaialdia, aukera jendeari gustatzen zaiona eskalatzea, mendizaleak eta... Hemen ondoan gainera. Hori da, ez? Hemen ondoan Bilbon egiten da jaialdi bata. Daukate aukera, astelehenetik ostegunera, joateko ikustera, film oso bitxiak eta ezberdinak eta hori gaiari buruz. Nik bat nahi dute pixka bat esan, ze hanbeste daude aukera ikusteko ezberdinak. Baina bat izten zait, The Last Hunter hori Ben Knightek egin du, eta da Nepali azpititulak dauka, ingelesez eta erderaz bebai. Zelan mutil gazte batek pentsatzen du jangoikoak berari deitu diola erle handienaren estia batzeko. Eta dago, kristaldeko super zailean, eta orduan, zelan, pasatu behar duen hanbeste gauza, eta imagina oso arriskutsua da, ez? Egizten zait oso bitxia, eukidu saria, saria eukidu kulturako saria eukidu, nahi dut esan honek filmak, BMFF saria, naturako eta kulturako saria eukidu, eta bueno, daudean beste pelikula, ez? Baina nik hori nahi nuen komentau irizen zaidalako, kuriosua eta aparte saria eukiduelako. Eta jarraituta, daukagu Bailando con la vida. Bai, moduko aurrekoekin bezala, lehenengo trailerra ikusi eta... Hori da, guazen ikustera. Durante estas 4 décadas en el cuerpo he trabajado con gente fantástica. Ha habido una persona muy especial, mi esposa desde hace 35 años, Lady Sandra. ¿Qué está pasando aquí? No es lo que parece. ¡Sandra! ¿Qué haces aquí? Mi marido tiene un lío con Pamela Harber. Me he largado. Podría ser lo mejor que te haya ocurrido nunca. Sabía que era un error venir. ¿Cómo he podido creer que me entenderías? No has mantenido una relación en toda tu vida. ¿Podrían tranquilizarse, por favor? ¿Perdone? ¿Qué ha dicho? ¡Puede quitarme las manos de encima! Su marido le ha puesto los cuernos. No me extraña nada. Vienes conmigo a mi clase de baile el próximo jueves.
Pero no quiero hacer el ridículo en público. Una de las ventajas de hacerse mayor es que eso ya no te importa una mierda. ¿Qué te parece que él venda la casa? Él solo ha pedido sus trofeos de tenis. 35 años de matrimonio y eso es todo lo que quiere. ¡Vamos, Sandra, sácalo todo! Sé muy bien lo desorientado que se puede sentir uno cuando se queda solo. ¿Se vuelve más fácil? Espero que sí. Dime que te lo has pasado bien. Eso sí. Una cosa es tener miedo a morir, Sandra, y otra muy diferente es tener miedo a vivir. Puede que parezca que estés en un anuncio de detergente, pero por debajo siempre serás un putón desorejado. ¡Vamos, ven! Mira lo que me ha mandado la abuela. He recuperado a mi hermana. Bailando con la vida, nik ez dakit ikusi duzunzuk Hotel Marigold, gizon kriston arrakasta. Ez dauka, ez da bardina, baina pixka bat gogoratzen, ez? Eramaten dizu hori puntura, komedia, pixka bat, 60tik aurrerako gizon Andraekin. Andra bat dago, beran gizona, polizia dana eta erretiratzen dana, eta ja pentsatzen dutena, jaukiko dugu beste denpora guretzat, mundu guztia ez? Mundu guztira joango gara, baina zer gertatzen da? Beran lagunarekin adarrak epini diola. Orduan banatu egiten dira, eta orduan bizitza berri bat azten da, ez? 60tik aurrerako bizitza berri bat, ez? Bizitza berri bat izan bar zen, baina ez zuen horrelakoa espero. Ez zuen horrelakoa espero, eta orduan, inoiz da jakiten, ez? Bai. Izan alda oso dramatikoa, baina gero, ez? Izan alda hobea, ez? Bai. Hemen kasuan hobea da, ze honek pelikulak batez ere dauka balore, bigarren aukerak, ez? Existitzen dira, eta dago emakumea bere aiztarekin, joaten da bizitzera, eta bere aizta da oso, martxosa, ez daukana zer ikusirik berarekin. Bere da pixka bat aristokrata puntua, ezagoituta dagoela ondo bizitzen, eta bere aizta bizi da, auzo oso kutre baten. Nungo pelikula da? Inglesa da, Hotel Marigold, eta, klaro, da inglesa pelikula, eta, Harry Potterren ateratzen zen Imelda Stanton aktorea da, eta bere aiztarena egiten duena da oso celebrea, bera oso divertigarria da, eta dantzan apuntatzen dira, eta gauza ezberdinak hasten dira egiten, eta maitasun barriak, ez? Inoiz ez da berandu bat, adina ez da importa. Hori da, inoiz da berandu. Eta orduan, hau filma, da, komedia esaten duguna humore ingelesaz, ez? Pixka bat, humore ingelesaz. Ez humore gogorra eta ez humore... Ingelesak pelikulak bat daude dira gogorragoak humore. Pixka bat, ez? Gogorragoak, ez? Bai, denetarik, bai. Baina, hemen da humore fina, esango dugu, fina. Eta orduan, daukagu aukera hau, Bailando con la vida, eta gero pasatzen gara beste punto bateko filme batera, deitzen dela Custodia Compartida. Custodia Compartidaren ikustera trailerra. ¿Cuál de los dos miente más? Mira, no quiero líos. Solo quiero tener noticias de mis hijos. No sé qué les han metido en la cabeza. No voy a aguantarlo. Solo pienso en el bien de mis hijos. Quiero que estén bien. Y privándoles de su padre, no se arreglarán las cosas. ¿Es él? Es que no me apetece. ¿Qué quieres?
Te has vuelto tan mentiroso como tu madre. Solo queremos vivir en paz. Esto dura demasiado. No tiene derecho a hacer lo que ha hecho. Hau kustoia konpartida, aukizuen saria zinemaldian, film europeo saria aukizuen, eta bebai Benezin, zuzendaria eta opera prima bezala aukizuen, kustoia konpartida. Eta frantzesa da, hau ez, frantzetik datorren filme bata, Xavier Legrand da zuzendaria, eta berak filme hau lehenago zeukan eginda film laburra bezala. Eta film laburra bezala egon zen Oskarretan hautatua. Orduan, film laburra aktore bardinakin egiten du film luzea. Eta orduan, hau kustoia konpartida, gutxi gora bera izenburuak esaten duen bezala, da euran semea, Andrak esaten du gizona oso oldarkorra dela eta jo egiten duela bezala, ez da ikusten, baina berak esaten du oldarkorra dela eta ez duela nahi bere semearekin egotea eta ez duela nahi berarekin. Baina ez daukate frogarik eta ez daukate zebez, eta semeak bai esaten du ez duela nahi ikusi bere aita. Baina ez dago zebez, ez, demostratzeko, eta filmamen ere bai zaude pentsatzen, zeik izango du egia, ez? Dago horrela denbora guztien. Eta orduan, azte bukaeretan, kustoia konpartida honekin, seme egon behar da batekin eta bestekin, ez? Orduan da, pixka bat, beldurrezko puntua dauka bai hor, tentzioa, joaten ez ikusten abertze gertatzen dan, abertze, ez? Eta orduan, klaro, gizonaren papera berak egiten duena, bai, ematen dizu, bai, pixka bat gotza eta puntu... A ber, bai. Ez dizu konfiantza ematen. Konfiantza ematen, eta zuaz gutxika esango dugu Andrarekin naiz eta ez ikusi. Honek pelikulakin, konturatzen zara ez daukazula ikusi behar moratoi bat hemen, ero ez denak ez daukazu ikusi beharrik joten, ero ez da askotan psikologikoa, ez? Txarragoa da, eta zuaz bizitzen, eurak doazena bizitzen, eta apurka egunero gertatzen den gauza, konturatzen zara ez, pelikulan oso ondo eraman dago, eta jendeak oso ondo pintzen du hau, oinarri ona dauka laburmetraiarekin hautatu izatea. Hombre, eta Oskarretan gainera hautatua, Oskarretarako, normalean film labur gutxi heltzen dira ez direnak bertakoak, ez? Eta nungoa da, hau? Frantziakoa. Eta orduan esaten dizuan bezala hau, nik uste dut, Lea Dukrer eta Denis Mencheta, beraiek oso ondo daude beraiek aktoreak, baina esaten dute, deskubrimientoa dela semearena egiten duena. Semearena egiten duela, oso ondo egiten duela, begiradak, ez da, da gauza txikiekin, zoazela bizitzean bildurra daukatena beraiek, eta ez. Naiz eta ez jakin zein daukan arrozoia, zu geruta zoaz emakumearekin ez, posizionatzen jende guztiak ez, beti pentsatzen duen bezala ez. Bai, gero izan daitekela edo zen gauza, baina... Bai, bueno, irakurten baduzu eta gutxi gora bera jende guztia dago esaten pelikulagatik dala oldarkotasuna hau emakumeena, osea, gutxi gora bera bakizu zer gertatuko den. Ez da sekretu bat nahi dute zan pelikulan, baina, bueno, bai jokatzen du pixka bat pena ematen gizonak, biak ematen pena, eta eske bakarrik dago, eta ez dakize, bizitza bezala. Bai, hori nengoen pentsatzen, azkenean, ez? Bizitzan gertatzen den bezala. Iguala izan alda gizona joten duena, edo ez dakize egiten duena, baina batzutan, baina, klaro, bera bai dauka beran familia, beran gauza, beran sexe, eta orduan, hemen pelikulan pixka bat epentzen dizu hor puntuan. Bai, konplexua da. Bai, konplexua da, hori da. Eta, bueno, hau pixka bat beldurrezkoa badauka, eta urrengoa datorrena, ondikan beldurgarriagoa da, hau baino, Ez honet daukat tentsioa eta beldurra eta baina, hau datorren aia da beldurrezkoa, un lugar tranquilo. Ez egiten burua, bueno, ea. Aber, guazen ikustera, be? Bai. Nos atacan. Una destrucción total.
no podemos protegerlos. Tenemos que protegerlos. Un lugar tranquilo, ez? Horrelako izen, ez? Lasaiakin, ikusi zuen bezala. Hemen, zeukidu kriston beldurrezko pelikuletan eta esaten dute onenetako badala hau, Aurten egongo dan beldurrezko pelikularik onenetako badala esaten dute. Ze da oso originala. Ze normalean badakizu beldurrezko pelikuletan zer egoten da beti espiritua, fantasmak, odola, bat burua, bueno, beti horrelako gauzak. Hemen ez dago horrelako ezer ez. Hemen da, elkarrizketa oso gutxi daude, elkarrizketa oso gutxi, isila da dana, ze daude estralurtar batzuk, itzuak direnak, ez dira ikusten, itzuak direnak, eta ez dutenak guzaintzen ez ebez, bai daukatena, ez oso belarri ona. Eta bakarrik zaratak entzuten badute, ez? Orduan, Eta etorri dira lurrara edo. Bai, lurrean daude. Orduan, hau familia, John Krasinski da zuzendaria eta aktorea, bai, eta bere emaztea Emily Blunt, ez? Bai, bere emaztea da. Orduan, daukate 3 seme-alaba. Da alaba nagusiena da gogorra. Eta orduan, ez dio funtzionatzen bere horrek sonoton, honek zaten direnak horrek ez du funtzionatzen, eta orduan, klaro, ez daki zelako zarata egiten duen. Orduan, denbora guztian, daude dana egiten, dana isilik ezin dute hitz egin behar dute keinuekin, jan behar dute dana isilik, baina, klaro, berak ez du entzuten bere... Ez du kontrolatzen. Ez du kontrolatzen, eta orduan da, en plan... Ere tentsioa. Tentsioa, eta edo ze zarta, gauza da ezin dutela egin zarta, baina enzelako izerrez, bestela, akabauta daude. Orduan da, oso gidoi hona dauka, baina onena da, garena da, pelikula baita soinu banda, soinua, eta dana da horrela, ez? Edo zezarata zumean agertu aldira, ez? Originala, bai. Bai, ezke da, oso. Normal esaten duzan bezala, beldurrezko filmak izaten dira, ez? Bizka bat, betiko puntua, ez? Beti odola, ez dakize, monstruak, edo exorcismoak, edo... Bai, edo burutik jota dagoen norbait labana batekin, edo... Horrelakoak izan dira, baina hemen, kasuan, soinua da. Bai. Soinua da, arriskutsuena. Bai, eta, bai, lasaia guztiz, azkenean, ez? Un lugar tranquilo. Inok ez du, ezer zaratarik. Baina, klaro, herri guztian dena horrela izan behar da. Eta beraiek daukate, edo ze gauza egiteko jadana prestatuta horretarako, jolasteko partxiz baten bai, tela batekin, ez? Eta dena horrela. Lixila. Baina tentzioan zuden para guztian, Eta edo ze zara, eta zuk imagina zinean zaudela, eta entzuten duzula, eta soinua egin duena jolastu egiten du, gurekin. Orduan hori da ona. Ba, oso itxura, bueno, niretzat oso itxura ona. Bai, niretzat bai, eta hori, claro, beldurra asko patsatzea bizka bat, ematen du, bai. Eta, bueno, eta hemendik ja pasatzen gara, goaz parte batera nerabeena eta gaztetxoen parte gehiagora, ez, goaz. Hurrengoa da, cada dia. Cada dia, ba, goazen ikustera, cada dia. Cada dia. Soy alguien que se despierta en un cuerpo distinto cada día. Siempre es de mi edad. Pero nunca estoy en la misma persona 2 veces y tampoco es algo que yo pueda controlar. El día que Amy te siguió en clase, yo era Amy. El día que fuiste a la playa con Justin, yo era Justin. Eso es imposible. Tienes una sonrisa preciosa. Hola, soy yo. Cada día de tu vida te despiertas y... Vivo ese día lo mejor posible para la persona. Suena muy triste. Para nada, porque sé lo que hace distinta a cada persona y lo que las hace iguales. ¿Por qué estás haciendo esto? El día que nos conocimos sentí algo que no había sentido nunca y no quiero renunciar a ello. Qué orgullosa estoy de ti. Oh, gracias. Estoy enamorada de alguien que se despierta cada día en un cuerpo distinto. Siempre de la misma edad, pero nunca repite persona. Eres una alegre, bellísima, amable y divertida. Cosa. Persona.
Mi familia se va hoy a Honolulu. Y si me voy, mañana me despertaré siendo alguien que no va a volver aquí. Vaya tela, este no hace ejercicio. Me tengo que ir. ¡Para! ¿Y ese quién es? Estoy quitándole la vida a Alexander y eso está mal. ¿A qué te refieres? Piensa en lo que pasará si seguimos juntos. Conseguiremos que funcione. Ojalá sea verdad. Pero ¿cómo será tu vida si yo soy la persona que más te importa del mundo? Oye, tú no te habías ido. Yo nunca me voy. Pero si te vas cada día. Bueno, hau cada dia, estatu batuetatik dator, Michael Susi zuzendaria, eta da, neska gazte bat, maitemitzen da A izeneko espiritu batekin. Eta orduan, espiritu hori mutil baten antza dauka, eta maitemindu egiten dira, baina 24 orduka beti aldatu egiten da gorputza. Nahi du esan, urrengo egunean, igual izan aldela neska, baltza, txinua, ez dakit, edo ze gauza ez, izan alda, baina beti adin bardinekoa, eta beti dago maiteminduta neska horrekin. Orduan, claro, pelikulan pixka bat ikusten da, neska, claro, maiteminduta dago espiritu horrekin izango dugu, baina hasieran bazelan gozatuko zaion ikustea bai ez, ez beti egunero aldatzea pertsonakin, ez, pertsona ezberdinekin naiz, eta izan bardina, Eta neskak badaki... Bai, apurka. Claro, hasieran ez, hor pelikulan ikusiko da, dago eleberri, The New York Times eleberrian oinarrituta, eta bueno, da, esango dugu, pixka bat, esoteriko puntua dauka, eta fantasia puntua dauka. Eta azaltzen da zergaitik gertatzen den hori, edo da beraien arteko historia soilik? Hori da, deskubritu behar dena pelikulan, ez? Claro, hori ez da kontatzen. Bai. Hori da, ikusi behar dena zergatik, ero zer gertatzen da. Bueno, ez du pentsatzen denik oso sakona pelikula, hori ja... Ikuste dudala fantasiako pelikula bat, baina batez ere, igual dauka jendeari nahi du esan, ez dela garrantzitsua generoa, ez arrazak, ez itxura, ez edoze, ez? Hori puntua, ez? Igual lantzen du honek filmak, eleberri hortan, ez? Oinarrituta dagoena. Eta orduan, bueno, gaztetxoen pelikula da esango dugu, gazte bidira, denbora guzin gazteak dira, ez? Maitemitzen direna, baina jendeari gustatzen zaiona eskapa fantasia, betorlako gauzak, ez? Dauka aukera diferente bat ikusteko hau. Bai, eta mezua ona da gainera. Bai, mezua niretzat bai ona da. Gainera, ikusi dugun bezala trailerrean, gertzen da hor, mutilero lodi bat, neska bat, esaten maitemituta dagoela beraz, bueno, ez? Ezberdinak, pertsona ezberdinak denbora guztian, neskarekin. Eta hori, azkenean bihurtzen da, existitzen diren jendean edo gorputz berri bat sortzen da edo nola? Suposatzen da, hori ja da, pelikulan ja pixka bat destripatzea, baina suposatzen da existitzen direnak direla. Barruan sartzen dela, suposatzen da, klaro, barriak zen, barri famili bat, horrelako adineko, ez? Hori da, jakin beharko duguna gero, zergatik, gero zelan, klaro, neska dago denbora guztian beraz gelditzen da, baina egun bat daukate bakarrik. Klaro, egun bat, daurrengo egunean beste bat. Hasieran, klaro, ez? Etortzen zaio, hasieran maitemitzen da mutil batekin. Eurrengoko egunean etortzen zaio neska bat, eta esaten bera dela, eta, klaro, kostau, Eta guztiak herri berdina, gainera. Gana berdin, tokeleko berdinean. Baina itxura ona, bai. Bai, ez berdina da. Eta, bueno, eta orain daukagu animazio, eske azte bukan honetan, hain pelikula asko dauden, daukagu animazioan filmak 3 daukagu. Niretzat, azkenerako utzi dut onena, baina daukagu El Príncipe Encantador, Esrek egin duen produktora dago atzean, orduan, Esrek oso ondo dago. Hemen da, beti... Bueno, trailerra ikusiko. Bueno, hori, guazen ikustera. ¡Hola! Necesitamos 3 tartas de boda. ¡Qué 3 afortunados! ¿Quién tiene una foto? Sabéis que es el mismo tío, ¿verdad? ¡Ay, no seas tonta!
¿Estás harto de que te odien todos los hombres del reino? ¡Oh! ¡Me ha robado a mi amada! Ninguna mujer que cruce su mirada con la del príncipe podrá resistirse a su sonrisa. Al cumplir los 21 años, esta bendita maldición quedará sellada y todo el amor morirá. Príncipe encantador, es hora de escoger a tu amor verdadero y liberar a todas las demás de tu hechizo. Está chupado. Bésame ahora y sálvanos. ¿Esto te suele funcionar? Solo con todas las mujeres del reino. ¡Nos vemos! Vaya, esto sí que es nuevo. Debo decidir cuál de esas 3 princesas es mi amor súper verdadero. La suerte de todo mi reino depende de ello. Tu reino está de suerte. Yo puedo llevarte hasta ellas. ¡Saldremos enseguida! ¿Ah? ¿Hola? ¡Me siento lleno de vida! ¿Cuál es tu plan? El amor súper verdadero debe ganarse enfrentándote a 3 tareas imposibles. Encantándote en cines. Ba, hau el príncipe encantador, normalean beti ikusi dugu, badakizu honek filmak Edurne Zuri, Maria Rauski, bueno, ikusi dugu, tradizionala, printzesan ikuspuntua beti. Baina mutilan ikuspuntua el príncipe encantador hemen kasuan, da printzipea bera, ezkontzera doa, bai Edurne Zurikin, bai Maria Rauskikin eta bai Loti Ederraekin, ez? Eta orduan, hirura konturatzen dira, printzipea bardina dela. Eta zelan ezkonduko da hirurekin ezin da. Eta orduan, da, klaro, printzipe bat da, beti dagoela, hau beran atzetik dago, hau bai, printzesa guztiak danak beraiekin nahi dute, ez? Eta orduan, bere aita dago pixka bat azerre, zezaten dio, 21 urte egiten duzunerako nahi dut, ez? Zein ukitzea ja ganoraz eta maite mintzea eta benetako izatea, eta ja, bestela, tronoa ez duzukiko zuretzat. Orduan, tronoa ez duzukiko. Horein gertatzen den moduan, ere. Eta orduan esaten du zer egin beharko dut. Baina, klaro, konturatzen da, sorgin batek, madarikazio batekin ziola, esaten emakume guztiak berarekin maite mintuko direla, eta orduan, klaro, horrek sorginak maitasuna, morrua dauka maitasuna, eta ez dakit, gauza da, neska bat ezagutzen du, horren neskak adibidez ez du sentitzen ezer bez beragatik, eta berak zaten du, ostra, honek ez du sentitzen ez ez. Orduan, berak laguntzen dio, abenturak eta beste gauza, sorgina aurkitzeko, eta hori madarikazioa apurtzeko, eta horri buruz doa animazioa hau, printzipearen ikuspuntutik gehiago, ez? Da, ez berdina, beti printzesa, hemen kasuan, modernoa egin dute, eta bera epini dute, en plan, legoia, baina, klaro, ez da benetako horrela, dauka, ez? Etxizo bat dauka, sorginduta dago, mutila. Eta, gutxi gora bera imaginatzen dugu zer gertatuko denez. Bai. Honek izaten dira errezak jakitzeko normalan. Baina, hor ere badago galdera, azkenean, sorginkeri hori baldin bada guztiak beratzean egotea eta neska horrekin zer gertatzen da, ez? Hori da, ez dut zuzubute zergatik honek, ez? Zer gertatuko da, eta El Príncipe Encantadorretik joaten gara, hori Ameriketatik datorrena da, Luces en el Cielo, Japonetik. Da El Viaje de Chihiro egin zuena, zuzendaria beti marrazki, oso onak egiten ditu, eta da oso fina, marrazkiak dauka jendeari gustatzen zaionak gainera, anime marrazki bizirunak eta musika abesti oso polita dauka. Ez da Your Name ikusi genuena pasan urtean bezala zela historio oso bitxia eta oso polita. Hau, da historio bat, neska mutilbi berarekin maite minuta daude, bera beste eskola batera joan behar da, bera neskak bat gustatzen zaio eta esaten dio, joango gara zuziriak ikustera, eta ezak ze, da asko hitz egiten dute zuziriak zelan ikusiko zen, ez txantzen magara, erraia bezala, borobiak izango ziren, ez? Eta harri bat topatzen dute oso magikoa dena, eta orduan aldutena errepikatu eguna, igual zerbait egin baduzu txarto, ez? Bizka bat konpontzeko, magia dauka asko bai honek pelikulak, Orduan, lortzen dutena da, egun hori behin eta berriz errepikatzea.
Ez dute esaten pelikulan behinta berriz errepikatzen baduen, baina bai harria hori magikoa denarekin gauzak aldatzea alduela, ez? Lortu, oza, magikoa da. Orduan, pizka bat dauka, historioa pizka bat dauka, ez dana, en plan, your name esan genuen bezala, pizka bat badaukana historio oso ona, eta, bueno, hau da magikoa, romantikoa, 15 urteko gutxo gorabehera gaztetxoak dira, eta, bueno, batez ere nik uste dut polita ikusteko dela, ez? Ez da pentsatu behar dela, baina, bueno, ez? Inolako komplikaziorik eta horlako gauza... Disfrutatzeko, pentsatzeko, bai. Hombre, batzuk bai, porque japonesak eta azten direnean gauza bizka bat, ez? Nagusiak eta hueltak eman aldute, baina ez dute aurkituko behanen, planen, kreston sakontasuna, Orain daukaguna, orain gau azkena guazen azatera, horrek nik uste dut sakontasun gehiago daukala, ze hau ez daia umetxoentzat. Hau da, bai daukala puntua umeena, baina ez da umentzako. Da, bueno, Isla de Perros. Ja, Isla de Perros. A ver, Isla de Perros. El archipiélago japonés dentro de 20 años. La saturación canina ha alcanzado proporciones de epidemia. Un brote de gripe canina se propaga por la ciudad de Megasaki. El alcalde Kobayashi dicta una orden de emergencia, decretando la cuarentena. La isla basura se convierte en un lugar de exilio. Isla de Perros. Mi estómago ya no tolera más basura de esta. No, lo mismo, quitando las palabras de la boca. Aquí nadie va a rendirse, no lo olvidéis jamás. Jamás. Tú eres Rex, tú King, tú Duke, tú Boss. Yo soy Chief. Somos un grupo de aterradores perros alfa indestructibles. Atari Kobayashi, secuestraste de forma heroica un avión turbohélice Junior XJ750. Y lo pilotaste hasta la isla para buscar a tu perro. Vaya. Estoy loca por ti. Captamos la idea. Estás buscando a tu perro Spots. ¿Alguien lo conoce? No. Spots, de estar vivo, es muy posible que esté recibiendo en este momento un trato de preso cautivo. Alguien está tramando algo. ¿Puedes ayudarle? ¿Al pequeño piloto? ¿Por qué razón? Porque es un niño de 12 años. A los perros les encantan. Lo encontraremos. Esté donde esté, si tu perro está vivo, lo encontraremos. ¡Van a pelear! Ojalá entendiera lo que dice. ¡Jolines! Al norte. Un largo y dañado paso elevado sobre un cenagal nocivo que lleva a un vertedero radiactivo contaminado de residuos tóxicos. Ese es nuestro destino. Genial. Vale. Listos para saltar. Isla de Perros hau, Wes Andersonena da, el Gran Hotel Budapest egin zuen zuzendaria, egon zen Oskarretako hautatua, oso zuzendari bitxia da Wes Anderson. Da honek beti egiten du artea zaintzen du, oso ondo. Ikusi duzuen bezala, stop motion animazioa da, nagusintzat eginda dago hau pelikula. Eta Isla de Perros, txakurrak dira protagonistak, ez? Eta, klaro, txakurrak hitz egiten dute kamara begira batzutan, eta daukate plano oso, ez dana dago, fotograma guztiak daude oso ondo zainduta, ez? Artistikoa, eta honek esaten direna bezala como una casa de muñecas, ez da, horrelako estetika puntua dauka. Asko gustatzen zaio berai jolastea horrelako estetikarekin, ez? Orduan, berai Japon asko gustatzen zaio eta Megasaki hirian gertatzen da hau, ez? Pixka bat egiten du, beraiek Japoneri pixka bat egiten dio, ez? Referentzia bezala, jendea, omenaldi bat bezala, jendeak ikusteko berari gustatzen zaiola asko, ez? Kultura hori eta animazioa batez ere, ez?
Eta orduan gertatzen da Japonen, Megasaki hirian, eta dago gripe batero txakurrena, kriston handia, eta orduan alkateak txakur guztia bidaltzen du irla batera, ez? Eta orduan horra botatzen ditu txakur guztiak, desterrauta bezala, ez? Eta bere semea dauka txakurra bai, eta klaro, nahi du bere txakurraren bila joan, eta orduan, abenturazko pelikula bata, baina batez ere, protagonista dira txakurrak, eta txakur bakoitza da pertsona bat izango batzen bezala. Bat da, beisboleko, basketeko, honek egoten direna maskota bezala, beste bat kalean ibiltzen den bezala, beste batek bizka bat agresiboagoa, beste bat tontoa, beste bat, baina dira pertsonak izango baziren bezala txakurrak, eta orduan oso celebrea da, baina batez ere nagusientzako eginda da eta oso ezberdina da, oso ezberdina. Bai, hori batez ere, ja hasteko estetikarekin, ez? Estetika, batez ere. Baina oso landuta ondo dago, Imaginau honek, claro, stop motion izaten dira, muñeko bakoitza ulea, tak, fotograma bakoitzak ez, argazkia, atera. Bai, oso mantsoa sortzeko. Bai, ez da, marrazkiak egite bai oso zaila izaten da, baina honek dauka lehen egin behar duzuna argazkiak atera, ja, ez muñekoak eta Tim Burton epe bai egin zuen muñekoekin, ez? Baina muñekoan beste buruak aldatu, begiak, ez dakize, eta argazkiak ateratzen joan, eta gero horrek dana fotograma guztiak, bai, koloreak eta zaindu behar dutuz, dauka, kriston lana, dauka. Baina, nik pelikula honi buruz irakurri nuen, eta ere badaude horren atzean aktore famatuak. Hori da, bai, daude Jeff Goldblum, Bryan Cranston, Tilda Swinton, daudean beste aktore ezagunak, Pena da, jatorrezko bertzioan ikusten badugu, igual ezagutu aldugula, begira, hau ezakize da, guk ez dugu zautzen beraien ahotsak, baina estatu batuetan ziur egongo dela jende esaten. Begira, hau da, hau aktorea, hau bestea da. Hemen ze bikoizketa egin duten, ze ahotsak ez, baina bai, jende ezaguna asko dago, bertan. Joko Ono bai dago. Bai, nukan entzun da, bai. Horrek azkenean ere, kalitatea bermatzen duela, ez? Hombre, claro. Ez que Wes Anderson niri asko gustatzen zait, egiten duen gauza guztiak, Hotel Grand Budapest niretzat izan zen, hain ondo zaintzen duen fotograma bakoitzak eta gauza guztiak, ezaket, iristen zait, ja bakarrik ikustea, ez, hori, ez? Ez dut inoiz ikusi, asko entzun dut, berari buruz, eta hori oso famatua, Oskarretan eta, baina ez dut ikusi. Bitxia, ezberdina, Tim Burton izango bazen bezala beste era batera, bakoitza dauka bere estiloa. Eta honek ikusten zai, estilo knife dauka honek, pixka bat, estilo knife. Izaten duzunan bezala, honek izaten dira albunak papel bat, gero pegatina bat, gero hemen sartzen dut beste gauza bat. Oso personalak, ez? Album batzuk egiten duzuna imaginau, ez? Gauza askokin, eta hemen karamelozko papel bat sartzen dut, honek album trokelatuak izaten direnak. Horrelako pelikulak egiten ditu. Baina dena oso zainduta. Baina dena oso ondo zainduta, hori da. Gauza asko. Ikusi duzu zenbat daukagun? Bai. Ja, pixka bat zoratzeko, ez? Horren beste... Aukeratzeko oso zaila. Zaila, ez? Danak ezin dira, heldu, ez dakit, pena izaten da, azten dira ezaginatzen batzuk, eta igual batzuk ez dute aguantatzen, ez da, asko, eta orduan, claro, ondo aukeratu behar da. Bai. Matematik ez egiteko. Zein gustatu zaizu gehien zuri? Ez dakit... Kuriositatea, igual ikusteko? Adibidez, dokumentalarena, agian, lehendabizikoa esan duzuna gaina hemengoa. Las leyes de termodinamika, bai hori. Baina guztiak daukate bere... Bere puntua, ez da? Bai. Beldurrezkoa bai izan duzu, Bai, oso originala. Horrek dizu, bai, puntua, ez da? Eta gainera ere, beti berdinari buruz egiten den arren, ere beti soinuarekin jolasten dela, baina ez horrela. Baina ez horren beste, ez? Niri un lugar tranquilo iristen zait oso ezberdina eta kuriositate handia, baina, hau Isla de Perros bai, esan dizudan bezala, ni Wes Anderson asko gustatzen zait. Askotan, igual zuzendari bat gustatzen zaizunean beti nahi duzu, ez? Bai. Ikusi. Ea zer egiten duen. Ea zer egiten duen, zelan dagoen, eta zuk esan duzuna bai, kuriositatea bai badukat, Oro har gutxi gara bera,
ikuste harrendanak ikusiko nuke, Bai, printziarena ere, marrazki biziduna. Bai, hori da. Marrazki bizidunak hirurak ematen dute honak, baina, bueno, estetikagatik igual eskenan nahi dut ikusi. Bai, batez ere, nagusientzat eginda dagoenetik harrapatzen joteko zu gauzak, ez? Bai. Askotan. Osea, umeak ikusi alduten filme bata, umentzako zuzenduta beraien hizkuntza dauka, esango dugu. Baina, igual beraiek ez dute harrapatuko gauzazko, txakurrak daudeta, hombre. Beste estetika badenetik, beraiek umeak hau daude ohituta, guztien beste estilo marrazki batzuk, ez? Bai, agian aspertzen zaie. Hori nahi dut esan, hori da. Baina, bueno, ez dakit. Bai, hor ditugu guztiak. Hori da. Eta hori ja, zuen esku. Hori da. Mil esker Arantza etortzeagatik gaur ere. Zeuei. Eta jarrituko dugu beste batean. Hori da, bale. Gero arte. Gero arte, agur.